Hasta que no me diga mi compañero, no sé. A ver, esta manija, cuidado. Saca esta manija. Esta manija. Ya está servida, eta zatik ibiltzen zarete korapilon dinamikoekin, sortziak erabili barren edo. Horrela erakutsi ditek eta punto. Beti, lehen bai erabiltzen genuen sortziak, baina orain dinamikoak. Ez dituzu oso maiz egiten saltoak ez? Gu, urtean bitan. Guk egiten duen lanean, zu jendeak eskatzen duen dina. Oso jende gutik. Eta bidarrain ez duzu egiten ere ez? Han oso zubi politiaz dagoen. Gainera hori rafting egiten den lekutik hurbil eta... Eta hango enpresak ere, ez, han ez dut ezagutzen. Han ez dut zubi saltoa ezagutzen. Frantzian asmatu zen arren ez dut ezagutzen. Bane! Ja, Xero! Bai, aurten hasita. Guk haiekin ibiltzeari utzi genion, ez zituzten euren konpromisoak betetzen ere. Zerrendak hiru egun lehenagotik gutxienez pasabal zituzten eta joan den urtean ez zuten behin ere bete historia. Egiten genituen ekintza guztitan, ez da behin ere. Gu normalen bezeroekin 10 egun lehenagotik funtzionatzen dugu, bestela garestia gordaintzen dute. UPV-ekin joan den urtera artean 10 urte genen amatzen lankidetzan, eta porkulo hartzea bidali genitun, ze zuten behin ere, eta gaina esigentziekin etorri zizizkigu, mehatxu egin, no besan. Ba, bai. O mehatxu ez esa kaminata con tres personas, o ya no colaboramos, dije, pues tú verás, pero hace ya meses, que hace 4 meses que os mandamos, el mínimo eran 8 personas. Nosotros no podemos hacer con 3 personas al mismo precio. Ya, pero nosotros cubrimos el resto ya, pero ya han pasado los 3 días de plazo y tú en la víspera no puedes decir que estoy obligado a hacer una caminata, por mucho me pagues 8, yo tengo 3 compromisos. Eta ahora la torre hiciste izquibun. Orduan, mira, a ver, es chula, está bien. Hi ere egon duintzen, martxoan edo izan zen, ez? Martxoan apirilean edo. Hemen, bai. Bai, holako zure, martxoa apirilean zen, bai. Eta jende eske lortu zen duzen? Ez. Kuadrilla handi atorri zen? Ni zola ditzen, baina goi bat o... Zorko baina txikiago, ez? Bos bat, hola, izan ziren. Igual denbora ekin gehiago apuntatuko zizu. Hola, hombre. Eta nire zelpuzatzen aktivitate bezala puentinak. Aia gozatzen grafura edo raftina gertzea. Zergatik? Zergatik? Iri pertsonalki salto ikia guztatzen nahi zailako edo... Matxarik ere iritzi bera du, eh? Nik ezagutzen dut, 82 garren urtetik eta sekulaz dut ikusi salto ikia.